Lehenengo trimestre guztizen hasi ginen urri inguruen, eta hasi ginen lantzen bazen behin izenien barruen historia horrari buruzko proiektue, 4 urteko umiekaz, eta bertan barruen hainbeste gauza landu duguz, zelan bizi ziren lehen gizakizek, zuek zelako garrantzi zedeko, bertako animalizek. Historia horreko erren mintzan akortan zara hori zer da? Aizkora. Aizkora, eta aizkoriz dago erabiltzen bien. Oso ondo. Eta, azken finen hau proiektu bebai sortu zen, umien interesa kontuten hartute. Zer eitzen bienia? Animalizek zer? Margotu. Margoztu eitzen bien. Bai, eizaten da bezan. Eta? Jana bezan. Ero euren eskuena. Azkenien familizek eitzen duguz, gure parte bebai ez bakarrik umiek itzitzen dabe goizeko behatzitan ikastolan, horrez gain eurepe datoz behatzitan, ikusten dabe hemen pasilloak eta zelan dauzen apain dute, baina gero azkeneko ospakizun bat eitze oso garrantzitzu da eurepe parte hartzeko eta umiekaz berton landu dabena eta konparti duteko danon artien. Eure parte hartzaile bebai bihurtu nahi izaten duguz, gonbidatzen duguz jostune badau baten bat, ia garai hartan historia horrean zelanik eitzen biesan erropak asaltzeko, guraso bat alda etorri, eta horrek azkenien aberaztu eitzen dugu proiektu eta umiek hori jokarren interesatu hau egoten die.